Bueno, ba, egun badetik bastera, tutelako hizkuntza eskolako zuzendariak, jakinarazi zigun, irakasleoi, ba, hizkuntza departamentoak irmoki erabaki zuela datorren helduden urtean, ba, sei taldetatik hiru taldetara pasatzea euskarako mintegia. Gero, bueno, hori zen hasiera batean, gero jakinarazi ziguten, bueno, harremanetan jarri zirela edo eta lortu zutela konpromisoa, ba bueno, 10 ikasle talde bakoitzean lortuz gero salbatuko lirateke 10 ikasle hoietara, kopuru horretara iritsiko liratekeen talde hoiek. Bueno, beharko lirateke, ba, kanpaina publizitario bat edo zerbait egin beharko litzateke, ba, Riberako gizartera hobeki iritsi ahal izateko edo, eta ez dago borondate handirik hizkuntza departamentu aldetik edo. Riberan badago daude bi aukera euskara ikasteko arlo publikoan, badago hizkuntza eskola noski eta CEBA, delako CEBA. CEBA da helduendako oinarrizko ikastoki bat, baina claro, hizkuntza eskolaren aldean bakarrik astean bi ordu daukate, hizkuntza eskolan lau, bakarrik bi talde daude, ez dakit ongi nola moldatzen diren, baina dena ikasle guztiak dauden hasita edo. Orduan guk ere bueno, aldarrikatu nahi dugu azken finean lankidetza bat CEBArekin oso ongi ongo lirateke. Riberan atomizatuta dauden ikasleak euskara ikasteko goz bat egiteko, orduan hizkuntza departamentuak diruz laguntzen ditu edo oraintzen ditu bi erakunde, hizkuntza eskola eta CEBA, eta ikusle gutxi gaude, orduan indarrak batuko bagenitu denok aterako ginateke irabazle. Euskararen defentsarako sarea aurkezteko, lehenengo ekintza da, eta pentsatzen dugu horrelako neurrien aurka agertza garrantzitsua dela eta saiatuko garela arazo daudenean agertzeko, eta bueno, ikusiko dugu ongi ateratzen den ala, ez? Zapotu.